Ariak daude mundu guztiarentzako. Ruleta biraka dabil eta bihotza taupadaka. Hemen gaude tonbolatik atera berria. Baina kontuz, aurten opariak errebeldeak irten gara. Eta ez gara apalean isilik geratuko. Opariok mundua zuri beltzean nahi dutenen aurka altxatzen gara. Tombola honetan ez dugu pentsamendu atzerakoirik ezta buru itxirik zozketatzen. Hemen askatasunean eta errespetuan sinesten dutenek bakarrik jokatzen dute. Emakumeek sari beregatik bikoitza borrokatu beharrez duten tombola bat aldarrikatzen dugu. Inauteri feminista, jazarpenik gabea eta berdintasunez betea. Berdintasuna kolektibo guztientzat. Eskubideetan pauso bat bera ere ez atzera.